bi herriak hemengoak baitira, erresago ahozkatuko ditugu. Behe Nafarroako Urepel eta Gipuzkoako Zestoa senidetuta dauden bi herri txiki dira, Salvadorretik Uztapidera eta Uztapidetik Salvadorrera, eta gurekin da Zestoako alkatea Mikel Arregi. Arratxaldeon, Mikel. Arratxaldeon. Mikel, hasteko, ze esan nahi du zuretzat edo zuentzat bi herrien arteko senidetzak? Bueno, ez dakit guk, lehema bezala herria gorputza hizkuntza bihotza, horrek esan nahi duen guztiekin. Eta orduan apur bat, askotan gaurko komunikazio sistemak eta barrak eta globalizazioak eta bar, hartuta gaude, hemendikan milaka kilometrotara bizi denekiko informazioa gian, askoz gehiago daukagula aldamenean bizi ditugunak baino. Orduan, hori, azkenean, bidasoa ibaia da, ez da muga, eta Euskaldunon artean mugarik ez. Labur bildu sinpleki esateko hori da, apur bat, Urepele eta Zestoan arteko senidetzea labur bilduko lukeen leba. Eta segurazki harimutur asko izango dira elkarri jostea izango zenuketenak, baina Uztapide eta Salvadorren arteko lotura hori izan da abia puntu senidetzea honetan? Bai, hori da. Azkenean, gaur gauza asko daude, aldagai asko daude, ez? Garai hartan biztan da, bi pertsona jabe euskal kulturako referente nagusi ziela, pentsa usagara izien haiek, eta gero bazuten behaiek alako laguntasun berezi bat, biek bersolari izanagatik, 77ko sai, gauza asko daude hor, eta bai Odolardi mintzoa eta Salvadorren sasoia joan da gero liburuak irakurrita, elkarri biztan da, bazutela alako harreman berezi bat, laguntasun berezi bat, eta hori Urepelen ere, Salvadorren ondorengoek esan digute, eta Zestoan ere bai, Uztapideren ondorengoek, eta orduan apur bat laguntasun hori, zeo beha bi herrien arteko laguntasun bihurtzea baino, ez da. Bai, Salvadorrek saio bakarra egin omen zuen Zestoan, Mikel, eta bertan abestu omen zuen Zestoa ezin nuen inondik ere zu ezagutu aurretik hil, eta justu urte berean hil omen zen ondoren. Hori da, ez. Eta bertso horren audio baditu, Xabier Unanue bertsozale porrokatuari esker, eta benetan unkigarria da, ez. Izan zen, 2016ko udaberri buelta hortan, behin, ez dakit, denok pentsatzen genuen Zestoa herri bertsozale izan da, Uztapide bertako izan da, Salvadorrek saio gehiago eginak izango zitula, ez, bakigulago beste herri askotan Gipuzkoan ibilia zela, kasualia Zestoan behin izan zen. Eta audio guztia dukagu, eta egia esan, ikeragarria audio hortan Salvadorrek ze bertso bota zitun da, hori botazun da, benetan unkigarria bai. Bai, Amaia, ikusi zaitugu zu ere seniete ekitaldi Justu harropa honekin behaken gainez. Bai, holaxe, egila da. Nahita egin duzu, gaur horrela etorri zara. Bai, baneki. Bai, justu alkate jaunan eskutik, zerbait egin nahi zutela, eta politia izan zen, berezia izan zen, justu Salvat gai jartzailearekin batera erdibana aurkeztu genuen saioa, eta izan zen garai hartako txapelketako gaiak abia puntu hartuta, bost emakume kantuan, batzuk moldatu egin ditu, baina gai batzuk jarri genitun, nik gai luzeak jartzen ditut, jartzen hasten izenean, baina esaldi bakar bateko gaiak ere izan ziren ez pixka bate ikusteko, aurreratu dugun edo ez gaitegian, eta politia izan zen, oso politzapen hona daukat. Ez dauka meritu makala zen nire bertsotan jarri nindun. Zatea kontuak. Mikel, helburu nagusia pentsatzen dut beste elkar ezagutzea dela. Ari zarete elkar ezagutzen? Bai, noski, ez. Eta gero, gauza asko daude horre, ez. Eta bakit, ura honditan sartze izango litzakela, baina ohartu ginen Urepele, Salvadorren eriotzean abesteari esker, Urepele herri txikia izanagatik Euskal Herrioan ezaguna da, ez da, baina ohartzen ginen jendeak Urepele nuntzegon etzekila. Ez, Lapurdi, Nafarroan zuberoan dago, Nafarroa aretu ginen, ez, guk ez dakit, bere garaian, ikastolako meharria, eta garai hartan, Euskal Herriko geografiak eta barra, ondo erakutsi zizkigutelako, eta ohartuta ginen, hau ez da posible, ez? Horrekin bezala bestein bat konturekin, ez da denbo asko, apur bat entzun degula, ez? Unibertsitatetik pasatako askok ere Euskal Herria justu mendebaldeko hiru probintzietara mugatzen dutela, orduan hor kultur transmisioan arazo ikeragarri daukagu. Eta gure herrian herri euskaldun materialak gauza askokin hartzen ari hau da, hizkuntza ohiturak eta barrak, ez? Orduan, testuinguru hori hartuta, eta ikuspegi baikor batetik, iruditzen zitzaigun, ez da, zeo bea, Urepelekin senietzea, baino, eta jakina, hizkuntza, bi herri kultura bat, bi herri euskaldunak, han eta hemen, eta elkar ezagutu eta elkarri ekarpenak egin, ez? Bi herri oso ezberdin gehalako, ikuspegi guztiatik, jarduera ekonomikoa eta barrak, eta oso pozi gaude asko ikasten ari gehalako. Zertan dira desberdin?
nik izango nuke Urepelek antza handia daukala duela 100 urteko zestoarekin, ez? Aldiz, Gipuzkoako kantauri xuri aldean, industrializazioa, barrizue, Urepele esango nuke aldiz, oin dela 100 urtetik ona, ez? Eta gero, guk, egia da, azken 3-4 hamarkadetan, baserri guztiak fulminatu ditugu, gure elikadura sistema propioa fulminatu dugu, eta guain bitu, baina atzera inbeste erremedioak ez lehestez, eta guzta jasangarria, eta aldiz, Urepelen, aldude baiaran, ohartu gea, han oraindikan, ez? Guk hemen, hainbat faltan botatzen ditugun hainbat gauza hondik eusten dietela, egia da, demografia, biztalen kopuruak eta barrak ezberdina dira, eta orduan hortik ere, egia esan asko ikasten ari gea, eta orduan hor, badugu baita ere harremanen artean, ikusle ezberdin arteko harremanak, han izan gea, orduan, alde hortatik ere, biztan dagoelako hemen zerbait egin behar dagoela, ez, larrialdi klimatikoa eta barrak askotan entzuten ditugu, baina lehenago gerotxio, ikasi beharra dukago, guri astu egin zaigulako. Urepelen eta alduen ez, haieko haindik eusten diote, zorionez. Gerozta indar gehiokin gaina. Senidetzea hau dela eta ze ekitaldi, edo ze ekintza antolatzen dituzue? Bueno, guk hau egin genduen, hasiera baten, egia da, apur bat izan zen baita ere, Euskadi Irratiko elkarrizketa baten bueltan hor, iparraldean bozak izan ziren, eta, nik iparraldeko uzapezari, xoleri, dei bat egin nion, pandemia aurretik, apur bat hitz egin genuen, eta beste pandemia etorri, eta pandemia ostean, eginen, buelta bat egin genuen, elkarrekin hitz egin genuen, eta gero, apur bat diru laguntza bat, edo suertatu zen, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Pirineo Atlantiako departamentuak sustatuta, 30 proiektu aurkeztu ginen, eta bozketa bat, eta bozketa horien artean, horreneko 3 hautatuak izan ginen, ez, eta hori baliatu genuen orduan, egin genituen hasieran ekitaldi, esan dezagun, instituzional batzuk, bai zestoan eta bai Urepelen, 23ko udazkenean, eta gero eman genion beste egun batzui, beste saio batzui ikusi den bertso jaialdia, Urepelen zestoa eguna ospatu gendun, zestoan Urepele eguna, Urepeldi jendea etorri zen, hemendik zestoatik ere Urepelera jende asko junginen, eta gauz asko egin ditugu, ez? Eta gero bestia baita ere, ardatza bersolaritza jakina, ez? Eta, pixka Amaia kontu daki, gai jartzele izan da, nahi genuen baita ere pentsatu, ez? Nork izango zuen, garai hartan, gaur, Euskal Herriko bersolari txapelduna emakumezko izango zela. Ez Euskal Herriko bakarrik, Gipuzkoa, Bizkaikoa eta Arabakoa ere, bai. Eta pentsatu, garai hartan, ez garai hartan bakarrik, ia 80ko hamarka arteraino, ia emakumezkoa, finaletan eta txapelketan ez zuten parte hartu egiten. Orduan, batzutan badirudi atzeraka gabitzala, baina gutxienez, bersolaritzari zentzu hortan ere, asko zor diogu, telako aurre egiten ari gala bintzatez. Ibilbide bat ere egin duzue, 120 kilometro inguruko Aukerrez Palima gaude bi herriak batzen dituena, eta etorkizunera begira nola ikusten duzue, senidetze hau? Hor, gero aipatu behar da, hemen agian ekimena udalen artetik edo, Auzapezio alkaten aldetik etorri baldin bazen ere, gero nahi izan dugu apur bat bizkat, hau ez da, udale edo kontu instituzional soil bat izan, herritarren kontu bat izan daila, eta zorionez eragile asko implikatu dira, bai Urepelen eta bai zestoan, eta aipatu bezala, mendi elkarteare implikatu bat, ebilaldi bat eginda dago, baina horri forma ematen, zestoatik Urepelera, errepide 153 kilometro eta oinez 112, Euskal Herriko eremu oso interesante pasatzen dituna, ez. Eta orduan, zorionez egila da, herritarren artetik ere, implikazioa handia somatu dugu, alako ilusio bat. Eta gero, aipatu behar dugu, guk zestoan, lagun arteko bazkarian, jende esente ginean, gure sorpresa ze izan, Urepelea jundan oindik gehiago. Bai. Pentsatu, ia 200 lagun, zestoatik batzuk junginean jakina, baina zestoa 4.000 biztan lehitu, Urepelek larun eskaz, orduan pentsatu, ez? Orduan, kasi Urepele guztia zeunan. Zestoan ere bai, alde hortatik. Senidetze honek, maitasuna loratzeko denborarik eman du, edo loratu da zerbait, edo ari da egosten zerbait, edo... Hor, susmo batzu baitugu, hor, azkena urrian egin gendun, eta goia adinez pizka pasia gaudenak lehenago zestoaratu ginen. Baina gazteagan gelditu ziren, eta... Urrengo honetan, susmo batzu hartu genitun. Oaindik, bai, zerbait, segure ustez, amabitarako erreteratu hartzuten, baina ustez, bakarren batzuri biharamona ere iritsi zitzaiola, gure pedala eta zestoar gazte batzu eta zerbait atakoa da. Konfirmatzen denean, esango dugu. Dudik gabe. Esango dugu, baina momentuz orduan ez dugu esango. Hori beste gai bada, hori beste gai bada.